hau sortzeko. Hor dena berriztu behar zen, taberna zahar bat zen, berrikuntza pilo bat egin behar ziren. Gogoan dute zabaltzerak orduan beti tortilla patatea egin bitartean irratia piztuta eta zer gertatzen basan, jendeari abisatzeko edo pankartak egiten hasteko edo. Nik uste dut askotan sartzen garela herrikon eta lau pareta ikusten ditugula, baina niretzako hori baino askoz gehiago da. Segurenik herriko ez balego eta guk ez bagenitu izan herrikon eduki ditugun bizipenak ez genukela edukiko herri sentimendu bat, eta hori herrikok eman digula.